Lehenengo eta behin, zorionak emon, sekulako lan egiten zabiltzielako, mundu mailako ikerlariak zuzentzen ibili zara. Aipatu dugu, Saien zaldizkarian agertu dela, zuen ikerketa batetik bideratutako artikulu bat. Da bestak beste, naturari buruz hitz egingo dugu, baina bestelako kulturak eta sartuko ditugu kontu honetan. Bueno, hasieratik hasteko, Anarekin hitz egin genuen, Ana Galarraiagak Luiarren aipatu zuelako, Saien mundu mailako aldizkari esanguratsua, eta mundu mailako ikerketa daukazue asko artien. Unai, nortzuk bildu zarete, talde honetan, plataforma honetan? Bai, begira. Osa, hau, bueno, lehenbizi, iai esango nuke urte berri hon, eta ze aspaldi. Hori dana. Baina, bueno, hori alde bat erutziz. Bai, berez, talde nahiko ahondi bat koordinatu dugu. Pare bat urte zein dako lan bat da. Bestain bat lan daude hor paraleloki, baina, bueno, hau bat zan, eta badago gobernu zaratago plataforma bat, nazio batuen, bueno, aterkiaren azpian dagoena, horre, egun dago eta 8 estatu gedo badukate horre beraien, bueno, eserlekua, eta baitare milaka zientzilari dago, hor. Eta, bueno, hor bageneukan, bueno, azken hamarkada honetan, debate asko izan ditugu natura, kultura, ekonomia, eta, bueno, hau, osa, ez bakarrik nola ulertu baizik, eta nola jaso mundu mailako hor ezagutza guztia, datu guztia, gero kudeatzaiek berain lana hobeto egin dezaten, ez? Bueno, ideia horrekin, behintzat. Eta arduan, borra, pare bat urte zibi gara lanean, eta, bueno, iaia 8 milako gailur batea igo geha, Saiensen argitaratu izan degulako, bi urte horietan zehar egindako hausnarketaren emaitza, ez? Bueno, esaten gabiltzena, plataforma bat daukazue zuek, ondo esate aldera hemen daukagu, itbez plataformaren ikerketa bat da, bueno, esan dugu, gobernuen arteko plataforma bat da, biodibertsitateari buruz hitz egingo dugu, zerbitzuei buruz, guztia zehazten joango garen arren, jakintzak bildu nahi dituzuelako. Munduan sakabanatuta dauden jakintzak Nazio Batuen erakunde aipatu dugu, mundu mailako ikerlariak bildu zarete, 30 bat lan honetan, zuzendari lanetan ibili zara zeu, Sandra Díaz Argentinako zientifiko batekin batera, eta esan dakue, atera duzuen ondorioetako bat da, nola ulertzen dugun guk natura orain arte, zer eskaintzen digu naturak dana? Hori da. Ura, haizea, erropak, aberastasuna, materialak... Hori, pixkat, gu deno dakigu, naturari gabe ezen garela bizi. Gure aireak erregulatzen du, klima aldaketa ere erregulatzen du, karbonoak, dena, dena. Gu naturaren, mira, gu naturaren menpe gaude, hori argi dago, natura menperatzen saiatzen gara gure ongizaterako, beste kultura batzuetan naturaren parte garela, argi daukate, guk pixkat igual gure herrialde hauetan mendebaldeko kulturaren kutxua handi batekin, ikusten dugu beti natura hor kanpoan dagoen zerbait dela. Baina hori da gure eredu mental bat. Eta beste herrialde askotan, batez herrialde indigenetan, oraindik badaukate beraiek naturaren parte direla, eta horrek eragiten die naturarekiko errelazio batzuk, gure guk dauzkagun beste errelazio mota batzuk garatzea, eta batzutan ez dut ulertzen guk mendebaldetik edo mendebaldeko zientzialariek nola planteatzen ditugun galderak inkluso, ez? Natura babesteko eta galdera sorta bat sortzen da, eta ekonomia eta hau, eta beste kultura batzuentzat arrotz egiten zaie zientzialarien hizkuntza. Eta ekonomiko edalako askotan, nahiz eta beti ustiatzen gabiltzen gauza baten moduen ulertzen dugulako natura, nahiz eta era jasangarri baten izan, baina beti zehozer lortzen hortik. Bai, saiatzen gara instrumentalizatzen handaukaguna gure ongizaterako. Eta hon hor badauka puntu gure kulturaren zako, badauka nahiko puntu arrazionala, eta eredu jasangarriak behar ditugu, epeluzerakoak, ongizatea ondo banatzeko, eta baina ongizatean horretzat, gizakiaren zat. Hori da, gure mendebaldeko zientziak eta gure mendebaldeko kulturak, eta esagunuk erlijioak eta abar eta abarrek, hor bat datoz natura objektu bat dela ustiatzeko objektu bat, eta bueno, ustiatu ezakezu, era eraginkor batetan, txarrago batetan, hobeago batetan, baina hor, beti, hor aparte dagoen gauza bat da. Ideia hori zabaldu nahi da?
Eta ideia hori berez mugatua da. Ze mundu maila, guk mundu mailako ikerketa egiten dugu eta orduan zientzilari bezala zuk saiatzen zara errealitatea ikusi, interpretatu eta orduan ondorio batzuk atera. Eta guk ikusten dugu kultura askotan naturarekiko erlazioa ez dela hori, beste bat dala. Eta ari gara hitz egiten milioika eta milioika pertsonetaz eta milaka herrialde eta kultura ezberdinetaz. Izan daitezke kultura txikiak eta handiagoak, badakigu badagola kultura hegemoniko bat edo dominante bat etorri daitekeela mendebaldeko gizarte honetatik, ez? Oso ba konsumismoarengatik, individualitasunarengatik, ba Hollywoodeko kulturarengatik eta barreta berta bat eta hoiek eta ere legeak eta nazioarte mailako harremanetan, ba hor badago kultura hegemoniko bat, ekonomiari, guk ezagutzen dugun ekonomia, ekonomia mota asko dago, ez bakarri kapitalismoa eta komunismoa eta ekonomia oso gauza zabala da, sistema ezberdina daude, baino badago hegemoniko bat eta gero eta indar gehiago daukana, baino baita ere ekonomia horrek badauzka bide berria jorratzen ari da, baino bide berria jorratzen dituela ere eta krisi batetik ez dakit ateratzen ari garen edo ez, mundu mailan, batez ere mendebaldeko herrialdeak, ok. Baina natura beti jarraitzen du ikusten, ba hor, kanpoan dagoen zerbait eta ustiatzeko dana, eta alegintzen gara ondo ustiatzen, eta hori saiatzen gara gutxienez zientzilariok, saiatzen gara informazio hori ematen, ba, natura edo ingurumena alik eta modu eraginkor eta jasangarriago batetan, eta ekitatiboago batetan, osea ustiatzeko nahi horrekin, ez? Baina konturatzen gara hori mendebaldeko ikuspegi badela eta daudela hainbeste eta hainbeste ikuspegi ezberdinak, baina guztiek daukate gauza bat amankomunean. Eta da bakoitzaren kulturaren garrantzia, ez? Eta hor komentatu duzu, ez? Pixkalenago, gastronomia eta gu herri honetan gastronomiarekiko asko gauza asko dakigu eta oso aberatsak gara. Eta nigo hartzea anekdota bezala, ez? Orain dela urte eta piko Donostiara ekarri nuen aditu talde bat, nazioarteko aditu talde bat, bilera egun pare batetako bilera batetara eta noski nora jungo gea faltzera, ba Aldezarrera, ez? Eta ba jun ginean taberna normal batera. Eta han ba askok ba txipiroiak eskatu zituzten. Anik esan jo ba probatu, ze hau oso berezia da Euskal Herrian eta fijo gustatuko zaizuela. Hau baino berik ez da hau. Bueno, hau baino eta oberik ez dakit baino gauza asko badaude, baino hor eskaintzen menuan bazegoen eta ba probatu eta probatu zuten eta esan bakarrik oso gustura gelditu zirela, baizik eta gastronomia zer den, claro, Inglaterrako jendeak igual ez dauka gastronomia ingaratuta edo beste herrialde batzuetan. Beste herrialde batzuetan gu bezalako gastronomia aberatsa daukat, ezberdina, baina ere oso aberatsa. Eta hor, ba, konturatzen ginen, ez? Hau esan bilera zientifikoa, eta faltzen ari ginen, eta ze gure euskaldunon naturarekiko harremana ere janaritik datorren gauza bada. Ze hor, badakigu nortzu diren gure herriko arrantzara dihoaztenak, arrantzaleak, eta hau, eta bestea, eta nondik hartzen den txipiroiak, eta horrela prestatzen dira. Eta hori natura oso materiala da, ez gara arlo ekonomikoan sartzen, arlo kulturalean sartzen gara. Eta jaten dugunean, bai, noski, ba, prezioa, lehen gaiak eta zer osten dugun, eta non, baina batez ere gure, bueno, badago hemen herrialdean sektorea handi bat, jakien alde kulturalari izugarrizko garrantzia ematen diona, eta konturatu ginen, ez bakarri janarian, edo zer gauzetan, edo zein herrialdetan, hori oso garrantzitsua dela. Azkenin horri buruz hitz egingo dugu, esaten gabiltzen, naturak alde materiala eskaintzen digu, noski baietz, gizarte honen ongizaterako ulertzen dugu guk kultura hauetan, beste leku batzuetan harreman hori aldebikoagoa da, gurea dana baino, hori guztia sartu nahi duzue, txipiroien adibide hori da, ez da? Ze zoriontasun ematen digun esate baterako horrek guri. Momentu baten, ze elkarrizketa ona, Radio Euskadin, Eva Caballerok egindako, oso ondo ulertzen da, bat emateak ikusi nahi eta entzun nahi badu, La Mekanika del Caracol saioan egon zinen, albistea atera zanien hitz egiten honi buruz, zoriontasun esate baterako, hori ere oso kontutan izan behar dugu eta oso lotuta dago honekin guztiarekin. Ulertu behar dugu, esaten zenuen momentu baten, naturan edozein inpaktu egiten badugu, eragina dauka gizakiongan, bai ala bai, esate baterako, gizakion osasunaren gan, osasuna izorratzen bazaigu, eragina dauka gure bizimoduan, gure zoriontasunean, gure ekonomian, gure guztian. Azkenien, sare hau guztian ulertu behar duguna.
Bai, sistema bada. Gu sistema batetan bizi gara, oso sistema komplexu batetan. Eta naturatako sistemak, ekosistemak, sistemak dira. Eta gu bizi gara horrein planeta batetan. Eta planeta, oza, sistema planetario batetan. Orduan gu zintzelerok ze saiatzen gara egiten, gutxienez, gobernu zaratago plataforma honetan, daukagun jakintza zientifiko guztia, edo aliketa gehiena, argitaratuta dagoena, eta sistemet izatzen, eta klasifikazioak egite ditu, jakiteko, bueno, naturak ze ekarpen egiten dio, eta ze modutan, gero, natura hobeto erabiltzeko, edo, baina konturatu ginen, hori, hau oso era zientifikoide, edo oso zientifikoa dela, baina jendeak, eta oso beste era ezberdinetako jakintzak daudela, eta guk baserritar bati galdetu diezaiokegu nola ereiten duen artoa eta nola erabiltzen duen bere aberekin, ez, bueno, eta igual zientzia badauka hor zerbait esateko, baina jakintza tradizionalak ez bakarrik ohitura, baina mendetan eta mendetan zehar esperimentazioaren bidez jende asko erabilitu ekosistemak onura bat jasotzeko, baina baita ere zaintzeko, oso era jasangarrian. Eta konturatu, bueno, ez ginean hor konturatu, baina bagenekien lehen esan dugun bezala, hainbat eta hainbat kultura eta herri ezberdin daudela, beraien jakintza tradizional horrekin, eta zientzilariok hortik ere asko daukagula ikasteko, eta hori ere sistematizatu egin behar dela nola baitez. Zientziak, ekonomiak, zientzia sozialak eta humanitateak sartu nahi dituzue, naturaren ekarpena jendeari, hori da kontzeptu moduan ateratzen duzuen ondorioetako bat, Nature's Contribution to People, esaten gabiltzena, hau guztia ez dela bakarrik ekonomia aldetik datorrena, orduen kontzeptu berri horrekin, gustatu zait bebai, naturak nola eragiten duen, hiru talde handi, pentsatzen hasten hasita horrela dalako, baina agian hori falta zaigu pentsatzen hastie be bai, ezta? Bai, pixkat, saiatzen ari gala pixkat gauzak, osea, mapa bat, GPS bat sortzen du, hain komplexua dena, map, osea, norbait Bilbora baldin bat, pero Donostiara edo hain, edozein lekutara, eta ez baldin badu ezagutzen, bai, hasi zaitezke kalitatik ibiltzen, baina igual ez duzu zure, ez ara, helmugara heltzen nahi duzun denboran, eta orduan guk dakigu oso denbora gutxiak hau ekosistemak izorratzen ari gara egunez egun. Badakigu urrengo belaunaldietarako izugarrizko kaltea sortzen ari garela, baita gure buruarekiko ere bai. Oso galdera urgentea dauzkagula erantzuteko. Klima aldaketarekin bezala, hainbat eta hainbat urteta saiatu gara dakigun guztia saltzen eta neurtzen, eta azkenean badirudi hor Pariseko akordi bat egon zala, eta aurrera pausuk egon direla, baina ere frustrazio handi dago ikertzaile eta zientzilarien artean. Aspaldi danik genekielako ze gertatzen ari zen, zer egiten ari ginen, baina gero politikoki oso zaila da hori kudeatzea eta interes guztiak elkartzea. Zaila, pentsamentu oso bat aldatu behar dabe, bai. Sistema barruan dauden interesak ere, sozialki dauden interes ekonomikoak, sozialako ere oso ezberdina direlako, herrialde, zerrialde. Eta guk, orduan, galdetzen diguten, honekin zer lortuko duzu, eta bueno, jakintza, hobeto sistematizatzeko aukera sortu dugu. Mapa hobeago bat sortu dugu, GPS hobeago bat sortu dugu. Orain, GPS hori edo mapak nork erabili behar du, kudeatzaile publikoek batez ere. Orduan da, galdera da, kasu egingo digute, nik uste kudeatzaile publikoek ez dutela science bezalako aldizkariak irakurtzen, baino Nazio Batuetako aterki horren azpian gaudenez, eta hor eragin zuzena daukanez, Nazio Batuetako diskurtso handi horietan, espero dugu horrela, poliki-poliki, berago dauden kudeatzaileek ere, bueno, ikusi dezatela, horri badaukagula, ekarpen hauek ulertzeko eta sistematizatzeko eta moduak daudela eta erabilitzazkegulak zientzilariek ematen dizkiguten lanabesak edo instrumentuak. Hori da, esaten gabiltze oso zaila da guk gure txipa jarrita daukagulako, gure pentsamentu azkenien pentsamentuak ohiturak eta zabaldu behar dira, eta baina bueno, horretarako dago debe bai, politika publikoak eta gitxi-gitxi kasartzen joan honelako ikerketak ditugu ardatz, esan dako testuingurua zabaldu behar da guztiz, kulturaren eragina, testuinguru horiek zabaldu eta sare oso bat moduan ulertu behar dago guztia. Naturak eragiten digu, hau ere asko gustatu zait, era material batean, arrantza adibidez, esan duguna, inmaterial batien, esan duguna, gero jaten gabiltzen nien jatetxien esate baterako, eta erregulazioan, bizitza erregulatzen du, tegia da, bizitza osoa erregulatzen du. Bai, oxigenotik, nitrogenora, guk behar ditugun elikagaiek eta dena, horiek sortzeko ere ekosistemak erregulatu egin behar dira. Kutsatzen dugunean erreka bat, edo itxasoa, edo petroleo isuri batekin, ekosistema daukate gaitasun berezko bat, gertatzen da, denbora asko behar dutela, baina erregulatzeko,
eta berriro bere egoera originalera bueltatzeko. Denbora behar da, baina utzi behar zaie, edo uholdeak ditugunean, uholdeak normalan ditugu, basoak entzai ditugulako, dena artifizializatzen dugulako porlanarekin, eta hor, erregulatzeko gaitasuna kentzen diogu naturari. Orduan, bai, arlo materiala, denok ezagutzen dugula, ekonomiatik pasatzen diren lehen gaiak, eta merkatuak hor daude, inmateriala, eta esan dugu, bueno, herri baten identitate kulturalari, bai, behar, naturarekin oso uztartuta dago, ez? Gu txindokira juten garenean, edo Gorbeiara, edo zein lekutara, hor badago gure ongizatean eragiten duen zerbait, eta ez da materiala. Bai, oso ez materiala da, baino ez genuke jakingori gabe, jende askok ez luke jakingori gabe bizitzen, edo bizitza aldatu beharko luke, edo gutxienez, bakoitzaren zoriontasunean edo ongizatean, impacto bat eukiko luke, eta hori da, identitate kulturala, aisialdia, eta bar, eta barrek, ez dira askotan merkatu eta ipasatzen, ez luketan merkatu eta ipasa beharko erez, eta gero askau erregulazioko, bueno, ekarpen horiek, eta saietzen gara, ba, hiru talde horiek, pixka zeintzu direna saltzen, gero hoien azpian, esate, mapa batetan, ez, dauzkagu, autobideak, bide txikiak eta beste elakoak, ez, ba, guk ere egiten ditugu horrelakoak, eta gero bakoitzean esango dugu, bueno, ba, peajea hau izango litzateke eta bestea, eta zuk hartzen duzu erabakia. Orduan guk esaten dugu, zeintzu diren ekarpenak, nola dauden ekarpen horiek elkarrekin lotuta, edo nahastuta sistema bezala, eta gero, ba, jakin dezagun, politika publiko bat edo norbanako batek eragin bat daukanean naturarekiko jakin dezagun zen izan daitezken horren ondorioak ez bakarrik naturarekiko, osea ekosistemekiko, baizik horrek guregan edukiko duen impactoa, ez? Zalantza barik albizti ezalako eta titularrarekin geratzen gara askotan negu, Science aldizkarian agertu dan eta zauek zuzendu duzuen ikerlari talde honen batez be hori, ikuspegi barri hori, hemen galdera asko geratuko zaizkidalako airien, denporaren gatik, beti bezala, ekosistemen zerbitzuaren nat, inizkotan hitz egin diguzu, honi buruz, oso kontzeptu baliogarria izan dalako 2005an adostu zenuten, emilek ikerlari eta zabiltzate horbe bai, adosten duzue kontzeptu hori, orain nabardura egin diozuena, zerbitzu nola ulertzen den eta bar, hau izan daiteke urrengo egunerako egin dezake egun zeo zer, eta batez be, geratu idei horrekin ez da, jakintza guztia, herri indigenak, lekuan lekuko jakintzak, mendebaldeko gizartetik kanpora geratzen diren jakintza guztiak, eta bideratu eta aglutinatu eta batu nahi dituz zuela horretan zabiltzatela nien, bestak beste artikulu hau horren adibide. Bi urte esan diazu, 30 ikerlari mundu mailan, txip barginarekin daude, munduko ikerlaria gai honi dagokionez? Bai, nik uste dut, bai, ez egin duguna, klaro, Nazio Batuetako aterkiaren azpian egoterakoan behar genuen, edo gure produktua izan behar da, oso legitimitatea handikoa politika mailan. Orduan, Boliviako estatuak edo Estatu Batuetakoak edo Txinak edo Mongoliak, beraien estatu buruek edo gutxienez gobernuetan daudenak, ikusi behar dute hemen plazaratzen dugun aukera edo diskursoa edo klasifikazioa eta beraiei ere ondo datorkiela. Orduan hori ere oso zaila izan da, iaia ikerlari eta zientzilari bezala ere bigarrelako negoziazioetan politika mundu horretan dabiltzat, bueno, dauden interesekin eta orduan semantikare oso garrantzitsua da eta hori komentatuko dugu hurrengoan nahi baduzue ekosistemen zerbitzuetatik zerbitzu bat emate eskaintzen digula zerbitzu bat guk esatu ekarpenak batez ere ingelesetik beste hizkuntzetara pasatzen dugunean zea hitza zerbitzu hitza oso, osea, merkatuarekiko oso lotura handia daukalako eta guk esaten dugu, bueno, merkatuarekiko egongo dira harreman batzuk, baina hori oso mugatua da. Askoz ere harreman handiagoak eta zablagoak eta nitzagoak dauzkagu naturarekin merkatuetatik pasatzen direnak baino. Zalantza barik, semantikarena bai, oso adierazgarria dalako, nork agintzen duen bebai semantikan agertzen dalako. Eskuartan daukan artikulu hau suposatzen dut sarean eta eskuragai egongo dela. Libre, jasotzeko. Unai, ba hurrengoen jarraitu beharko dugu azalpen hauekin guztiekin, nik uste ideia
orokorra hor jarri dugu, bai, ez? Bai, ulertu dala, naturaren ekarpena jendearengan azkenien zabal ulertu behar dala, leku guztietan dagoela natura, eta hori ulertu behar dugula ez da gure txien bai. Asfaltuen bizigaretan, mendi zati hori, hori ez da natura, natura guztia da. Gu gara ere. Gu gara, natura, unai eskerrik asko. Azuri beti bezala. Bueno, munduen adatu nahi biliko zara. Urrengo geldialdiak, zein? Bueno, urrengo geldialdiak zoratzekoa da. Kordoba, Argentina, hortik etxera bueltatu gabe Singapurrera, eta bueltatu gabe Noruegara eta etxera. Eta gero ahosa ora. Eta gero ahosa ora. Kontatzen hori guztia. Hori da. Unai Pascual, mila esker. Bazuei.